Zelan egiten zan euskara zuen sasoian? Erdeak. Nik uste ez zuten gure denpuran, gure gazteetan zain. Hoi jena modu besteak kabe. Ezen erderarik inor bez, hori erderarik. Jakin bezerdearik, orduan, gure ekilek eta bat jakin bezerdearik. Bertako zintiga, ez gero hona... Azkenen ikio den lantzen erdera kasua bota badona. Eskolan, bueno, claro, eskolan erderin berrein. Akara solkanta. Ganera, eskolara sartzeko. Euskaran berbainezko lehen egoleguna, botezanko botekoa, eskola, maizu. Edo kastiue, udalatzen bitara. Erderak, gure begeran eta euskara gure pitako sekretario gozan dugu. Eta Bertone alkate Berto goguzi ziren, bere gozen jabixen euskararekin hemen eguzin, batepez. Don Angeles etu urterik egin eta guk hemen eusana, eta gero torzinak edo, zen euskara, atera eta mer. Oinarte. Gure bero lan izan da, egu Berto kukurtetan gainen arromerin edo zen eta euskeldun egizetan egitezan dena. Dugu arromerik euskeldun egitezan. Bat arama juntete mazen edo, torda lingu zure mapat amatena horti bizidean edo, Eta nosaz izan erdere sartuten? Ez dakit, nik, evoluzionatzen hasi zalez mundue, lantzen erdendu eta gartute zen ez da, eta lantzen erdera kasua, beranean, edo hasi ziren, Bilbon bizi zirenak edo. Zetara iguala, zen libre hori esan bat, bereneantik esaten gantzen guk, horrek errendun gizeta ziren, ziren. Kantik egin uberriteko plai egon zen, hor latxaganean eta handeak. Ni izatez ez naiz gatikarra, ni izatez opelostarra naiz. Ikara etorri nintzenean herri euskalduna espero nuen. Fama, ospe hori baitzeukan gatikak. Orain errealitateak, apurtzu bat egoera erreala edo ikusarazi nuen. Euskal hiztun asko egonda, espero nuen bizitza euskara utzean egin alizatea herrian. Niretzat herri nortasuna garrantzitsua da. Baina nik honi buelta emango nioko eta esango nuke, hause esango nuke. Euskara ikasten ez duenak eta euskara erabiltzen ez duenak benetan ez daki zer galtzen ari den. Ez daki. Agian esfortzua egin dezake ingelesez komunikatzeko ingeles batekin eta ez daka pasa euskaldun batekin, gertuko batekin, auzokide batekin euskaraz aritzeko. Niretzat hori, nire ustez hori kezkagarria. Galtzen ari da kultura, eta kultura modu zabalean ikusita. Musika galtzen ari da, literatura galtzen ari da, bai. Harremanak galtzen ditu, harreman naturalak, bertokoak nolakoak diren, benetan ez dauka ezagutzeko, badauka ezagutzeko gara, baina ez du baliatzen. Azken finean, ingurua, herria galtzen du. Euskara biziko bada, izango da, euskal hiztunek erabiltzen dugulako. Esan sentitzen dudana